Aitona. Olimpiar jokoetara joateko behar duen marka lortuko dut. Marka betu behar duzu olimpiar jokoetan joateko. Antonio! Bai, bai, bai. Barkatu, baina ez dara maldi dut. Zuek beti dara maztu egitua. Olimpiadetan jokatuko zara. Eta zu? Nola da kisu hori? Gaur kirolari asko pasatu dira zona honetatik. 1500 metroko proban parte hartu beharko nuke, baina ez dakit zer egingo dudan.